Íñigo Martínez, egunon. Eixo, egunon. Bueno, Elkarrekin Podemoseko legebiltzarkidea, tira, Katalunia ezinbesteko abia puntu gertatzen zaigu aspaldian elkarrizketa hasi orduko eta horretaz ari garelako noski izetan, Katalunian gertatzen ari denari behintzat begiratua eman da azkenekoa Bartzelonako abuztura esaterako, asmatutako bidean horrek beste ondorio, ze irakurketa egiten duzu horrek garrezakena? Irakurketa nagusiena da, Katalunian Komun, Barcelonan Komuneko militanteek bozkatu dutela, eta erabakia hori izan dela, eta beraiek badakite zein dena erabakiona, beraientzat eta txarrena. Independentismoaren menpe edo esku edo gerat jarri dira? Nik uste dut, alako lau esan zuen oso argi eta garbi, PSC-ek 155 artikulu horren hori uko egin behar ziola, eta ez dio egin, eta koherente izan da erabaki hori. Nire ustez arriskutsua da, momentu horretan Katalunian erabaki guztiak arriskutsuak dira, bi fronteetan zatituta dagoelako gizartea, eta gure proposamena Katalunian bi fronte horietatik kanpo jokatzea, eta arlo soziala are gehiago edo aregotzea, eta frente sozial bat egitea, eta erabaki guztiak zaiak dira horretarako. 155 emandako babesagatik utzi dute akordioa sozialistekin. Egia esan, erabakia gehiengo hartu dute, baina ez gehiengo izugarri bat. Beti erdi-zerdikoaren muga hortan 154 kerrezpanago, ez da, eta ustearen alde, ez da? Bai, esaten duena, erabakiak orain Katalunian oso arriskutsuak dira, fronte ezberdinetan zatitu dago gizartea, ere alderdi ez independentistei ere fronte horiek, ez dakit, nos atraviesan, ez da, eta horrezegatik erabaki guztiak arriskutsuak dira, eta, baina esan behar dago adibidez, LC-ek eta PDK-ek ez daukatela, Bartzelonako diputazioan daude PSC-rekin ere, eta ez dutela uko egin gobernu horri, eta horrezatik esaten dut erabaki guztiak pizkat arriskutsuak direla momentu honetan Katalunian, eta ez dela ez zuria, ez beltza, eta guzti hori ikusi behar dela. Guzti hau, noski, Podemosek akordio bat euki badaukanean noski kolaurekin, hauteskundei begira, eta guzti horrez ere esan haute dezaken, Mikel Izetak azentua noski independentziaren besoetara joan lerrokatu direla horretan jartzen zuen, ez da entzun dezakegu? En vez de apostar por Barcelona, han apostado por hacer seguidismo a los independentistas. Yo no sé si ella es la alcaldesa que Barcelona merece, pero desde luego no es la líder que Barcelona necesita. Hori noski hauteskunde aurreko lehian esartuta, esaten direnak izan da, baina sakonekoan ez da, independentismoaren eskura jarri diren ala, ni beti zalantza hori, independentismoaren eskura, ala demokraziaren beti hor bitz agertzen baitira, independentzizaretasuna edo demokrazia ariketa. Nik uste dut, Bartzelonan Komun, Katalunian Komun, Podem, EUia, guzti hauek, gure referenteak Katalunian, demokraziaren aldeko apustu oso sakona egiten dutela, baina ere esaten dute, ez daudela ados, ez independentziaren proposamenarekin, ez rezentralizazioa eta represioarekin, eta, bloke konstituzionalarekin, ez da? Eta bere bidea daukate, bere bidea daukagu Katalunian, gure bidea erabakitze eskubidearen aldeko apustua da, eta, estatu federal baten inguruko proposatzen dute ere Katalunian, hemen ezkeran hitza, Podemos aldugu ere horren alde agertu eginda, eta federalismoaren aldeko apustu bat, baina hori argita garbi erabakitze eskubidearen aldeko apustua, eta federalismo hori lortu behar da erabakitze eskubidearen erremintarekin. Guzti honetan, noski, behin da berriro Podemos aldugu guzti agertzen zaigu, baina zu Elkarrekin Podemosen zaten justu ere ezkerra nitzaren aldetik edo ekarpen horretan, eta gaina zu ezkerra nitzako antolakuntza gaietan arduraduna bazara. Eta beraz, ezagit, zenbaten jo, ezkerra nitza ez den argitzen asotan behartua, guzti hau balkoitik begiratu zen onduan dituenak nola mugitzen ari diren ikusi behar hori edo. Edo ezagit partekatzen duzen alare, gertatzen ari den guzti hori behar da moduan. Guztia partekatzea, hori ezin eskola da, ez nire alderdiaren baitan, ere, askoz gutxiago, ez dakit, Podemosekin, eta beste alderdi batzuekin, baina
Esan berla dago, Ezker Anitzak betidanik dauka proposamen oso sakon bat hemen Euskadirako, Esquerra Unida Katalunian, dauka proposamen bat Kataluniarako, esan dudana, erabakitze eskubidearen defensa sakona, eta erabakitze eskubide horretan, gure proposamena estatu federal bat da, eta hori argi eta garbi, eta horregatik ez dugu ikusten atxekaldetik, posizio aurrerakoi batean gaude, eta nire ustez influentzia askorekin. Podemosek alderdi oso gaztea da oraindik, eta federalismora eta posizio horretara ere gure influentzia horretara eraman dio. Askotan ikusten direnean talka horiek, Dante Fatxinekin geratu dena, Iglesias eta Fatxinen arteko talka hori, eta azkenean Fatxine alderditik atera eta bere talde bate osatzeko aleginetan da bilera ikusten dugunean edo. Horrelako ikusten ditugunean, esan izan da, ez da, 150 aplikatu duela alderdi barruan Iglesiasek, esaterako. Talka hori, Madril periferia talka hori, nola ikusten duzu? Zekite, inoiz gaindituko den zerbait bada, edo zinbezak gertatzen dena? Lehen da biziz, niri ez gustatzen hori periferiaren asuntoaz hitz egitea. Apropos esan dizut, periferia zentzu. Bai, eta arlezatik, nire entzuna horretik doa. Gure estatu kontzepzioa ez da zentro eta periferia. Gure estatuaren kontzepzioa da, zati guztiak erabakitze eskubidearen erlaminta erabiliz, parte edo responsabilitate berdina izatea eta maila berean egotea. Eta gure alderdiaren barnean, nik Izkedoniari buruz hitz egiten dut, eta, Albano, Dante eta Pablo Iglesiaren liskarraren asuntoa hori erabakia Podemeko militanteak hartu dute, eta parte hartze historiko batekin. Ez uste dut, 15.000 pertsona parte hartu zutela erreferendum horretan, eta erreferendum horretan Katalunian komunekin koalizio bat egiteko apustu sendo bat egin zuten, eta, nire ustez naturala da, zuk alderdi baten idazkari orokorra bazara, eta zure militantzia, zure kontrako edo zuk ez duzun, zure kontrako erabaki bat hartzen badu, dimisioa egoera oso normala izan behar da. Ez gaude akostumbratuta gauza horiei, baina normala da. Orokorrean, Podemosen, edo ezagite, bultzada horren suflea gainberako inflexio puntu batean ote dagoen ala ez, eta hortaz ere hitz egin da, eta justu hemen Euskadin soziometroaren azken datuek galera bat edo erakusten diote Elkarrekin Podemosi, Bizkaian okerrezpanago. Ez dakit, sufle ez hitz egiten hasita, nola ikusten duzun zuk irakurketa nola egiten duzu momentu honetan? Aitortu behar da, estatuko inkestak behera egiten dutela, hemen Bizkaian ere galera txiki bat daukagula, Elkarrekin Podemos taldeak, legebiltzarkide bat galduko genuke inkesta horien arabera, baina hori datu Bizkaiko asuntua oraindik ez da nire ustez oso larria, baizik eta datu oso txikiak direlako, eta gainera EAJarekin daukagu liskar hori legebiltzarkide hori eukiteko ala ez. Baina, estatu mailan aitortu behar da, Kataluniako asuntua, nire ustez, polarizatu egin duela Espainiako gizarteari, Kataluniako gizarteari baita ere, eta erdibidean, txalupa bezalako papera daukagunei, galerak soterretzen digula. Hori aitortu behar da, baina gure proposamena ez da aldatuko inkestak bera egiten badutela, ez. Gure proposamena da erabakitze eskubidea Katalunian, prozesu konstituzionagile bat estatu mailan, federalismoa, estatu sozial bat, eta larriena gure ustez ez da inkestak. Bakarrik hitz egiten dugula erabakitze eskubideari buruz, Kataluniari buruz, eta ez dugu hitz egiten beste gauza oso larriei buruz. Egia esan, inoiz gainera, Elkarrekin Podemosen buruzak izatik esan izan da, Espainia baina momentu enten ez zaudetela behar bezala posizionatuak, edo ez dagozuela posizio on bat, ez da? Eta ezakit horrek zer esan edun, arduratzekoa dan, edo neurriak berelako batean hartu beharko lirateken posizio hobeak bilatzeko, edo adierazpen garbiagoak izateko, edo ezakit. Segurazki, komunikazio aldetik hobeto komunikatu behar dugu,
batez ere estatu mailan, nik uste dut Katalunian eta Euskadin ondo ulertzen dela guk esaten duguna, baina estatu mailan hain polarizatuta dago gizartea, bueno, estatu mailan polarizatuta dago, hori, Espainiarren batasun hori ira sakrosantuaren inguruan, eta gure proposamena oso pedagogikoa da, ez da bandera bat hartzea eta hori da zure bandera eta horren atzean zoaz eta ez dago zer gehiago, gure proposamena oso sakanoa da, proposamen estatu eta maila territorialeko proposamena da, baina ere estatu sozial baten proposamena da, eta hori oso zaila da saltzea, baina, bueno, igual gure erronka nagusia da, hobeto azaltzea eta pedagogi gehiago egitea. Kataluniako auzi guztia sortu den honetan, Espainian egia da, harako ultraeskuin agertzapenak areagotu egin direla neurri batean, Espainiartasuna zaratago ere gainera ikusi direlako beste jokabide batzuk ere, agian prekonstituzional irakenak ere nolabait azaleratu izan direla edo, sorpresa zarrapatu zaituzte Espainia mailan esaterako berrindartze horrek? Ez dakit sorpresa zala ez, nik paiatu nuen adibidez, paitu nituen egoera horiek Zaragozan adibidez. Eta gainera poliziaren, poliziak esan zigun, ez zukela efektiborik gure segurtasuna mantentzeko. Zaragozan geunden hor, ez dakit 200 edo 300 kargu publikoak, Podemos, Izquierdoneakoak, EAJ-koak ere, eta beste batzuk. Eta, eraso fascista bat jasan genituen, eta polizia ez zuen ia zer egin. Eta gainera, nire koordinatzaile orokorra Alberto Garzón eta hemen Ezkeranitzako kide batek Twitterren jarritako mezu batzuengatik auziperatuta daude Zaragozan, denuntzia bat jaso dute, bere adierazpen askatasuna erabiltzarren, ezta? Eta, galderari bueltatuz, nik uste dut frankismo soziologiko hori existitzen dela, pizkat ez dakit, pizkat lurpertuta zegoela, edo ez dakit ditsimulatuta, peperen barnean, edo, alako zerbait, eta, momentu honetan, independentistek banderak atera dituzte, eta, erresposta izan dela, Espainiako bandera monarkikoa, eta batez ere, eta kezkagarriena dena, bandera prekonstituzionala, edo nire ustez antikonstituzionalak agertzea, Espainian zehar, eta, atzo Murtzian gure egoitzak ere, esbastikekin agertu zen goizean, eta hori kezkagarria da bai. Gurera bueltatuz edo Legebiltzarrean Elkarrekin Podemosek proposamena aurkeztu zuen, lege asmoa aurkeztu zuen hain justu ere frankismo garaiko auziak eta bertan bera uzteko eskariarekin edo asmoarekin, lege asmo bat zelako, bertan bera geratu zen, Partido Popularrak eta Euskal Herria Jeltzaleak kontrako botoa eman zuten, esplikazio desberdinak, noski, baina azken baten lege asmo horrek rekorridorik etzeukala edo etzela Legebiltzarraren eskumena, etzeukala eskumenik Espainia mailan esaterako auzi guztiak bertan bera uzteko edo. Zakite, emandako esplikazioekin, zekin bideo, ze neurri hartu deko duzue lege horri berriz ere aurrera atratzeko, ala ez, edo horrazteko, edo zindamu. Guk ezin dugu neurririk hartu. Azkenean, EAJak lege horrek, ez lege horren kontra, lege horren eztabaidatzearen kontra. Lege proposamen bat, eta gero lege ponentzia bat eratuko zuen, eta bertan, alderdi guztiok gure ekarpenak, gure proposamen legea zen, baina EAJak, EH Bilduk, alderdi popularrak eta alderdi sozialistak, haien ekarpenak egin zituzten lege ponentzia horretan, baina eske EAJak eta PPek ez zuten horren alde bozkatu, horren kontra bozkatu zuten, eta nik badakit, ez dela berdina EAJaren botoa eta PPren botoa, baina bai argudio bat amankomunean daukate, legearena, legalitatearena, eta hori oso arriskutsua da, zeren eta lege hori Kataluniako parlamentuan aho batez aprobatu egin zen. PPek, Ciudadanos, PDeCAT, Esquerra, eta abar, horiek lege horren ia berdinaren alde botoa eman zuten, eta Auzitegi Konstituzionalak oraindik ez du esan esan. Lezegatik esaten dut, argudi hori bai amankomunean daukatela. Badakit, eta hori demagogia ez egiteko, Egibar larun batean oso haserre zegoen. Entzun dezakegu, bere hitzak minuta dauzkagu. Guk esaten du baizu,
instituzioa, erantzunkizuna duen instituzioa, Espainiko gobernua da, Espainiko estadua da, ez da Eusko Jaurlaritza. Orduan, hemen inbiar baldin bada testimonialki egin daitekena, hau da, biktima bezala ziurtagiri bat atea, frankismoko biktima guztiei hori ja gordeta dago eta prebisio bezala Gogora Institutuak jarrita dauka mahai gainean, behaiek ikusi dute plan horren barruan dagoela. Da beste kontuak nastea, demagogia egitea da. Bueno, demagogia egitea da? Nik uste dut ez. Eta horrezagatik esaltzen nuen, badaki da, eta EAJak Glazilan zeukan papera eta bere militante egin zuten papera, hori guztiz desberdina da PPren botoagatik. Hori esan dut ja bi edo hiru aldiz, baina ez dela zentzuzkoa Egibarren hitzek, legea legala zen, proposamen legea legala zen, legitimatatea zeukan, ez bakarrik Katalunian aprobatu egin delako, baizik eta Euskadiko edo Eusko Legebiltzarrean gehiengo oso zabal daukagulako lege hau aprobatzeko eta ez dugu izan EAJaren babesa eta saiatuko gara babesa hori aurrerantzean egiten. Adibidez, Iñaki Agirreren abstentzio duin, oso abstentzio duina da eta ez dugu erabiliko EAJaren kontra, ez da gure papera eta gauza hauekin gutxiago. Aurkeztu zuen nire lankidea, Jon Hernández, Euskadiko Alderdi Komunistaren idazkari nagusia da. Badakigu ze papera izan zuen Euskadiko Alderdi Komunista Guda Zibilean eta frankismoaren kontrako borrokan, eta honekin ez dugu politikeria egingo. Politika bai, baina politikeria ez. Eta horrezagatik, sinalatzen dut hori, Iñaki Agirreren abstentzioa balore handia dauka guretzat, eta nik uste dut EAJaren ere. Bueno, bada besteko turik zure gintziteko, baina bide hau aprotxatu zeo solaskide hileku, ze gaina minutu besterik ez horretarako, beraz, ia. Bai, egun hon. Lehen aipatu duzu, Kataluniako gaiari buruz, agian estatu mailan, hobeto azaldu behar duzuela zuen posizionamendua, zuen burua. Ez dakite lan horretan, besteak beste, adibidez, duela gutxi Francisco Frutos bezalako pertsona batek egindako adierazpenek mesede edo kalte egiten dizuen, harako jarrez zer dut zaizkizu. Argi kalte. Francisco Frutoren trajektoria oso latza izan da azken urteotan. Guk ez gaude bere manifestazio horretan parte hartzearen alde, eta gutxiago esandakoarekin alde, eta hori argi eta garbi. Nire idazkari nagusia izan zen, baina pertsonak aldatzen dira eta momentu honetan ez gaude ados berarekin. Gure ikusen zuleko goratzea aldera edo, Francisco Frutosek beste Espainiaren batasuna aldeko manifestazio hartan egin zituen adierazpen haiek, agian behar bada emoziotik ateratako manifestazioak ez dakit? Segurazki bai, baina nik ez nago ados saldi horiekin eta mitin horrekin, eta argi eta garbi esaten dut, eta ez daukat inolako konplexurik esateko, ez gaude ados. Gure proposamena bai da Espainiako, bai dako proiektu bat Espainiarako, eta Euskadirako eta Kataluniarako, baina hori erabakitze eskubidearen aldeko apustua da, Errepublika Federal baten aldeko apustua da, eta ez da, lehen esan dudana, hori da Sakrosanta Unidad de España, hori ez da lortzen paloekin eta gauza horiekin, baizik eta erabakitze eskubidearen ejerzizioarekin, eta gure ustez Estatu Federal batekin. Elsa? Oin Eusko Legebiltzarrean dabil autogobernurako ponentziaz aurkeztuko dira gaur datak eta bar, jakin gure nuke Ezkerranitzako autogobernurako ponentzia hori zein jarrera izango duzuen eta zein da zuen apostua edo. Justo momentu honetan dago autogobernuko ponentzia bilduta eta antze daude metodologiari buruz eta egutegeri buruz hitz egiten, baina autogobernuko ponentzian Elkarrekin Podemos osatzen ditugun hiru alderdiok egin dugu dokumentu nik uste dut sakon bat, gainera oso luzea eta oso kompletua, ezta? Eta baita, Ezkerranitzak dokumentu hori egiteko, gure ekarpenak egin genituen. Gure ekarpenak bi aldetatik dijoa, alde batetik maila territoriala, eta maila territorialean
Euskadiren autogobernuaren sakontasun baten aldeko apustua egiten dugu, eta baita ere, estatu federal eta republikar baten aldeko apustua, eta gero, esaten duguna, eta hori hiru alderdiok hildu berberatik gaude, esaten duguna, Gernikako estatutua oso estatutu administratibo teknikoa izan zela, eta eskubide sozialak sartu behar direla, eskubide ekonomikoak, eskubide kulturalak, ere ingurugiro baten aldeko apustua, eta gauza guzti horik sartu behar ditugula estatutu berrian, eta gure intentzioa estatutu berri bat eratzeko apustua da, eta nik uste dut hiru alderdiok proposamen berdina ditugula, hori ez dakit, momentua da ja, hainbeste urte eta gero estatutu berri bat izateko. Egunon, ni bai, eredu territorialari buruz baita galduko dizut. Lehen aipatu duzu hori, atera direla datu soziologikoak, azken egun hauetan, eta ikusten dela hori Podemos Espainia mailan badagoela erantzako norabide batean, ezta? Eta nik uste dut, Carolina Beskantzak, argi zeukala zergatik izan dela. Berak argi esan du, eredu territorialaren honetan dagoela kakotxa, dagoela muina. Eta zuk esaten duzu zuen apostua dela autodeterminazio edo erakoitzeko eskubidea eta Espainia federal bat lortzea. Baina ahotsa anitza daude. Benetan, pentsatzen duzu argi daukazuela zuen burua gai hontan. Ze Katalunian, koskubiela batetik Dante Fatxin batera daukazue. Hemen, nahiko homogenizito zaudete, baina ere, ahots ezberdinak daude. Eta Espainia mailan, zer esanik ez, ezta? Hor dago Beskantza, Iglesiasekin izan zuen eztabaida horretan duela bi aste. Orduan, nik uste dut, gomendio moduan, ez? Baina argitu behar duzuela, zuen burua, ze hori azken finean, botoetan nabarituko duzue. Eta, zeure apostua argi daukazu, baina zeu alderdiaren apustua zindan, orokorrean, nik uste dut argi ez daukazuela. Nire alderdiera oso argi dago. Beste gauza da, Unidos Podemos, Elkarrekin Podemosen apustua, nik uste dut Elkarrekin Podemosen apustua, eta diskurtsoa oso, zuk esan duzu, homogenezetuta edo hildo berean doala. Eta estatu mailan, ezberdintasunak eman dira, baina nik uste dut Podemosen barne prozesuak nik uste dut estatu mailako prozesua eta proposamena gutxi gora bera, proposamen berdina dela, baina barne prozesua eragin handia izan duela deklarazioetan eta igual komunikabideen aurrean nola eszenifikatzen diren desadostasun horiek eta ere paper handia daukate edabide konkretu batzuk nola magnifikatzen dituzte desadostasun horiek eta adibidez Zizen inkesta argitaratu zenean, El Correok era oso subjetibo batean, la crisis catalana desploma Podemos, eta hori kasetariaren iritsi bat da, baina eske jendea hori irakurtzen du, eta hori animo bat sortzen du gizartean, eta ere hori manipulatuta dago, Espainiako defentsa hori horren aldeko apustu hori ez dugulako egiten dugu beste estatu espainiar bateko aldeko apustua, eta hori ere bere kostea dauka. Amarrak ondo jota dauzkagu, bakarrik eta minutu erdi batean behintzat, Lemoizeko zentrala zen leku hartan edo Arrainaztegia egiteko proiektu hori edo, ez duzuela oso ikusi edo, ezakit oso gustora ikusi behintzat. Gauza da, guk, hilabete batzuetan udatik aurrera, geunden lan egiten, energia berriztigarrien aldeko apustu bat egiten eta horren aldeko planta bat pentsatzen genuen simbolikoki gainera, estrategikoki baita ere, Lemoizko zentral nuklearra zuen inoiz funtzionatu, zorionez, baina Lemoizko terrenoentzako proposamen ona zela, eta atzo esan genuena, sorpresa handia izan genuena, gobernuak hain proiektu proiektu horren atzean lan asko zegoela, inork ez zekien,
gero beste bi enpresa frantziarrak eta uste dut Noruegakoak ja, bueno, antxo bezala egin zuten hor inbertsio egiteko prest zeudela, eta bueno, harrituta geratu ginen horren inguruan, eta bueno, apustua da, alde batetik, eztabaidatzea, zein proposamen da, bueno, ez gobernua eta ezker anitzak egiten duen proposamen artean, baizik eta prozesu parte hartzaile bat eukitea Bizkaian, Euskadin, eta, bueno, prozesu parte hartzaile horren ostean, bueno, zein den erabaki hoberena, Lemoizkorako, bueno, guk horren inguruan egon gara. Ez da kontra zaudetela Arragaztiaren kontra. Ez daukagu informaziorik, nik sorpresa gehiago. Gaur goizean sartuko dut informazio eskara bat legebiltzarrean, Arantxa Tapiak saltzeko zertan datzan proiektu horrek, eta bueno, eta horren inguruan gure ekarpenak egingo ditu, gure proposamena bai dela, hori energia berriztagarrien zentral bat, ezta? Baina, bueno, kontra ez dakigu zertan datzan bakarrik El Correoan argitatu zen proiektua. Bueno, Iñigo Martínez, eskerrik asko, temporada ondo gaituta, lasterotean gara, berriro, beraz, urrengo arte.